bat bera dugu izkera. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaiak gara, naiz eta hitz ezberdinez. Bat bera dugu izkera, bat bera dugu izkera, bat bera dugu. Eskerrik asko. Bueno, eguerdion guztioi eta ongi etorri, beste urte batez, bai euskarari sarien banaketa ekitaldira. Bagare, bagera, bagire, bagara, egiten eta eragiten dugulako gara. Arlo sozioekonomikoaren espazioak euskeraz betetzeko eragin nahi dugu bai euskarari elkartetik. Egin eta egin, euskerak espazio berriak lortzea eragiteko. Eta bidea ez dugu bakarrik egiten. Egin eta eragiten lagun zaituztegu bai euskarari komunitatea osatzen duzuen guztiok. Egiten eta eragiten dugulako gara komunitate, gara eragile, zarete eragile eta zarete eredu. Gaur hemen eragite horretan eredu diren 3 entitate sarituko ditugu eta sari banaketa izateaz gain. Gaurkoa festa izatea ere nahi dugu eta horregatik hemen gaituzue Demodeko Arte taldekide 3, Santi Romano, Iker Ruitzi eta Nineu Joli Paskualena. Eskerrik asko. Zuentzat. Bueno, gogoratu nahi dizuegu, gaur hemen bizi izandakoa partekatu nahi baldin baduzue, hemen duzue bai euskarari sariak 2022 traola erabiltzeko, bale? Gero hurbildu, ikusteko, ondo ikusteko eta konpartitzera gonbidatzen zaituztegu, bale? Bai euskarari ziurtagiriak lehen aldiz banatu ziren leku berera itzuli gara aurten. 2020an bete ziren 20 urte, ekitaldi ura egin genuenetik, eta gaur 22 urte beranduago eta 22 urte zarrago, baina aldi berean oraindik ere gazte, orduko ilusio berarekin bizi nahi dugu bai euskarari komunitatearen topaketa edo festa hau. Eta lehenengo garaiak erreskuratzen hasita, sari banaketaren ondorengo mokadutxoa ere berreskuratu dugu aurten. Gaurko festak, beraz, osagai guztiak izango ditu, musika, jatekoa, edatekoa, ondo pasatzeko gogoa, konpainia ona, eta animatzen bazarete, dantza ere egiteko aukera izango duzue. Egun hau, egutegian gorriz markatuta duenetako bat dugu Robert Gutierrez, bai euskarari elkarteko zuzendaria. Badakit urduri samar zaudela, baina lasai, ez zaitugu dantzan jarrikota, Satoz nirekin, mesedez, txalo bero bat, Robert, eseri. Bai, noski. Bueno, Guardion, zer modu zaude? Ondo. Ondo? Lasaiago, dantza egin behar ez dudala jakin dudanean, pues ja asko zobeto. Bale, bueno, 22 urte pasatu dira. Ja, lehen aldiz, bai euskarari ziurtagiriak banandu zenituzten momentu hortatik, ez? Nola gogoratzen duzu egunura eta orduko ilusioarekin jarraitzen duzu? Bueno, egun ura guretzat oso berez izan zen, justo hemen ere izan zen, eszenografia beste bat, eta kasu honetan niri etxitaidan egokitu aurrean egotea, atzean baizik. Hori izan zen, prozesu baten emaitzetako bat, hito nagusi bat izan zen, garai hartan bai euskari kanpaina burutzen ari zen, eta bai euskari kanpaina horren baitan
hainbat hito egon ziren, estadioetako kanpaina, Bai Euskari akordioa, plan estrategikoaren diseinua egin zen, eta plan estrategiko horren emaitza izan zen ziurtagiriaren sorrera, ez? Oso prozesu esanguratsu izan zen, ze, bertan gizarte eragilek parte hartu zuten, hau izan zen Euskalgintzatik, kontseilutik abiatutako ekimen bat, Euskalgintzak kaleratu zuena, baina gizarte eragileen implikazioa lortu zuena. Eta alde horretatik, ziurtagiriaren sorrera ere arrakasta bat izan zen, enpresek eurek proposatu zutelako tresna hau sortzea. 22 urte pasa dira, jarraitzen dugu tresna horrekin, ziurtagiriarekin, gaur egungo ziurtagiriak ez dauka zerikusirik ordukoarekin, ez irudiaren aldetik, ez zertan, ez dauka, badauka harreman bat, eta aurtengo ekitaldiaren leloan esaten ari garen bezala, eragite klabean sortutako tresna bat izan zen, eta filosofia horrekin jarraitzen dugu gaur egun ere. Bale, orduan, ari zarete etengabe, zein proiektu ditu elkarteak eskuartean, orain? Momentu honetan, hainbat leiho ditugu zabalik, 2000 urtean abiatu zen Bai Euskari ziurtagiria, 2007an sortu zen Bai Euskari elkartea, hasiera batean guri eman ziguten enkargua izan zen ziurtagiriaren proiektua kudeatzea eta proiektu hori bideragarri egitea, baina 2010etik aurrera beste saltzatan ari gara sartzen, ez? Ikusi genuelako, batetik ziurtagiriarekin lanean ari ziren orduan zenbait enpresek behar batzuk zituzten, eta orduan hasi ginen proiektuak eta tresnak sortzen behar horiei erantzuteko. Horrela sortu zen adibidez enpresarian proiektua, 2010ean hasi ginen lehendabiziko urratsak ematen enpresarian proiektuarekin, eta 2012tik Gipuzkoako Foru Aldundiarekin hor dagoen lankidetza hitzarmen baten bidez askoz baldintza egokiagotan garatzen ari da proiektu hori, enpresa eta profesionalen sare bat osatzen ari gara, eta enpresei euren interesekoak diren gaiak lantzeko aukera ematen diegu euskeraz, eta hortik aurrera ja, hasi ginen, lansarean bezalako proiektuak garatzen, lansarean lanataria, euskaragileen kudeaketarekin ere ari gara azkenengo 4-5 urte hauetan, jarraitzen dugu proiektu berriak sortzen, esate baterako iaz elkarrengandik ikasi solasaldiak ere abiatu genituen Kutxa Fundazioarekin batera, zen edut, baditugula saltza gehiegitan saltzen ari gara, hori da. Proiektu horietako batzuk gureak dira, eta beste batzuk partekatuak izaten dira, beste erakunde batzuekin batera kudeatzen ditugu, hor sartzen ditugu, esate baterako Lasarra Gazariak, Betarri Zaretu zen ere ari gara lanean azkenengo urte hauetan, Lanabes proiektuaren sorrera ere pizkatortik etorri zen, osea, ez gara aspertzen. Bale, ez, ikusten dut. Eta komunitatea da, elkartearen indargunea, ez? Eta nola dago orain komunitatea? Guztiok bezala, azkenengo bi urte tardi hauek nahiko gogorrak izan dira guztiontzat. Momentu honetan, krisialdi horretatik ateratzen ari gara eta beste krisialdi batean sartuta gaude, beraz, egoera ere ez da oso erreza, bakoitzak ditu bere lehentasunak, bere lanak, bere kezkak, eta orduan, gu tartean sartzen gara hor, eta euskararen kezka ere jartzen diogu mai gainean, ez? Ari dira lanean, komunitatearen beharren berri ere jasotzen dugu, maiztasunez galdetzen zaie, nola dauden, ze behar duten, ze tresna berri eskertuko luketen eta bar, eta orduan, guk behintzat jarraitzen dugu komunitateak eskatzen digun horri erantzun bat ematen. Bale, eta aurrera begira zein proiektuak edo badituzue eskuen artean? Aurrera begira, momentu honetan daukagun erronka da, ikusi dugu, ez? 2000 urtean sortu zen ziurtagiria, 2010ean hasi ginen beste proiektu batzu sortzen.
nahi duguna da egonkortzea, proiektuak bideragarriak direla bermatzea, eta proiektu berrietan sartzea aurrera begira. Momentu honetan ari gara proiektu berrien lanketan, gainera aurten tokatzen zaigu datozen urteotarako plan estrategikoa berritzea, eta orduan hortik ere erronka berriak aterako ditugu, eta momentu honetan ere eskuartean daukagu, kasu honetan Eusko Jaurlaritzarekin batera, ari gara lanean, abergai garen zerbait elkarrekin eraikitzeko, eta bentsat geure buruei erronka hori jarri diegu, eta hori da zorteon erronka guztiekin, eta eskerrik asko, Robe, momentuz utziko zaitut, lasai, baina gero beharko zaitut. Eskerrik asko. San Juan bezpera izan da, ezin genuen beste modu batera hasi, ez? Egin eta eragin. Egin dugu konjurua eta iritsi da sariak banatzeko unea. Deseatzen gaude taula gainean ikusteko aurtengo saridunak, beraz, az gaitezen. Euskara txertatzeari begira lan asko dago egiteko hainbat sektoretan, eta sektore horietako batean aritzen diren lehen saria jasoko dutenak, eraikuntzaren arloan, hain zuzen ere, pausoz pauso, eginez eta eraginez, zerbitzua euskeraz eskaintzen du gure sarituak. Bai euskarari saria, Zunbillako sasoi eraikuntzak enpresari. Igo daitezela mesedez, Ane Uranga eta Eneritz Lantz saria jasotzera. Robert Gutierrezen eskutik. Argazkia egiteko, mesedez, igual, han?
Bueno, zer moduz? Urdurik, eseri. Nola hartu duzu esaria? Ai, barkatu, mikrofonoa. Bai. Eskerrik asko. Ondo. Martxan dago ja, bai. Bai. Bueno, lehendabiziko erreakzioa, sorpresa izan duzen, sorpresa polit bat. Polita, ez? Bai, dudik gabe, urte haunitz, daramatzagu enpresan, ziurtagirirekin lanean. Eta azkenin errekonozimendu bat bezala, ez? Jaso dugu, eta hori, notiziona eta polita. Bai, eta, obra zibilak eta iraikuntzak egiten dituzue. Nola dagoen zuen negozioa, bi krisi hauen ondoren? Bueno, ez egonkortasunarekin, ez? Lana badago, baina joan den urtean hartutako lanak defendatu behar dira, gaur egungo egoerarekin, ez? Eta, hor gara. Sasoian. Esan dugu eremu erdalduna dela zuen sektorea. Zein izan dira euskara txertatzerakoan erronka nagusiak eta nola egin diezue aurre zailtasunei? Gehien bat, hizkuntz teknikoa, garatzeko dago oraindik. Orduan, pixkanaka, egia da, ez dakit... Sortatu da denak gara lantalde guztia euskalduna dela. Hoi da, bai. Hitz tekniko asko ingelesez igual edo gaztelaniaz. Gaztelaniaz ere bai. Eta, bere momentuan goi ikaskuntzak erderaz egin genituen, eta lehenengoa da erderara jotzea. Baina gero ere, bai bezeroekin, bai beste teknikari batzuekin hasten zera hitz egiten, eta pixkanaka, sartzen zera, zuk ere ikasten duzu, zuk ere garatzen duzu zure hizkuntza, eta ikusten duzu, aukera dagoela. Ere euskeraz hitz egitea. Gero ere jasotzen duguna guk ere haunitz erdaraz dago, orduan horrek ere zailtasunak ematen digu, guzti hori euskaratzea eta hor lan handia egin beharra da oraindik bai. Bai, hurbilduko direlako igual gaztelaniaz. Proiektuak. Proiektua batez ere, oraindikan naiz eta memoriak euskaratuak bidali, aurrekontuak eta daude gauza pila bat oraindikan erdaraz daudenak. Eta, lizitatzeko orduan guk batez ere, administrazioekin egiten dugu lana, da mix bat euskara eta gaztelania artean, eta, aurkezten dugun erdaraz igual, baina gero beti ere barne harremanak eta dena euskaraz egiten dugu, eta hortara jotzen dugu guk ere bai dudarik gabe. Bale, oso ongi, eskerrik asko. Eta zorionak. Eskerrik asko. Euskara eta zientzia uztartzeko jaio zen, orain sarituko dugun entitatea, eginez eta eraginez, zientzia arloan erreferentzialtasuna lortuz, gainera 50 urte, bete ditu aurten. Aurtengo bigarren bai Euskarari saria, Eluiar taldearentzat, igo daitezela mesedez, Jon Abril Olaetxea eta Itziber Salaberri Arregi, saria jasotzera. Zorionak, orain emango dizue mikroa. Lehenengo galdera, zer da zuentzat sari hau jasotzea? Poza. Bai. Eta aitortza, ez? 50 urte bete ditugu, eta etxeko lagunek aitortza egiten dizutenean, hauntzetan antzi egiten zaigu, ez? Etxekoak mimatu behar direla eta goxatu behar direla. Bai. Eta guk bai Euskarari egitze etxekotzat dugu, kontseiluaren sorrerako bazkideetako bate bagara, eta ibilbidean urte haunitz daramago elkarrekin, eta bereziki bai Euskararekin, eta sektoreko bertzeragile batzekin ere lanean lan mundu euskaratzeko, beraz etxekoen aitortza beti goxo hartzen da. Ez, haitzi bat. Bai, eta arlo sozioekonomikoa zari garenez, eta egin eta eragin hortan aitortza esango nuke baita ere arlo sozioekonomikoan euskara sustatzen egindago ibilbide horri. Ondala urte mordoa hasi ginen, enpresa eta erakunde batzukin modu esperimentalean gaia lantzen,
eta ordutik ibilbide luze egin dugu hortan, ez dugu bakarrik egin ibilbide hori, bide lagun, langile, lankide, bai euskarari ere hor tartean astapenetan, eta hoiei danei, ez, aitortza. Bai, hori da, guztion lana, ez, hor dago atzean. Eta, bueno, 50 urte, bete ditu, eraldaketa handia izan da, ez, hainbeste urte ondoren. Zer zen sortu zenean eta zer da gaur egun, Elhuyar? Sortu zenean borondate haunitzeko lantalde bat, 9 lagun hasi ziren, pixkanaka jende gehiago joan zen elkartzen, eta euskara zientziaren esparruan zabaltzen joateko asmoarekin sortutakoa, ez, ingenieritza ikasketak intzituen lagun talde bat, ohartu zena eureke euskaldunak zirela, frankismoaren ondarrotetan aldiz ez zutela aukerarik euren eremuan euskara zaritzeko, eta erronka hori heldu zioten, eta 50 urte hauetan erranen nuke Elhuyarrek heldu diola olako erronkei, ez? Berriak edo euskararen zatainoikoak izan ez diren esparruei heldu die, izan hizkuntza teknologiak edo adimen artifizialaren esparrua, geroago etorri zen lan munduarena, hiztegi gintza, entziklopedi gintza, terminologia, olako eremutan aritu gara eta zientziari ere eutsi diogu, ez? Eta borondatez hasitako lan hori gaur egun 100 laguneko lantalde profesional bat izatea bilakatu da, eta uste dute erronka handiekin eta erronka handiei erantzuten. Bai, bai. Eta zein dira gaur egun dituzuen erronkak? Edo nagusiak, erronka nagusiak, suposatzen dut asko izango direla. Bai, erranen nuke, zera ez, batetik dagoela gizartean gertatzen ari diren aldaketa horiei ahalik eta egokien erantzutea, eta hortarako euskara erdigunean paratuta erantzun berriak bilatzea, izan hizkuntza teknologien edo adimen artifizialaren bidez, itzultzaile automatikoa bezalako gailuak sortzen edo ahots sintetikoak sortzen, baina baita ere berdintasunaren alorrean, eraldaketa sozialaren eremuan edo zientziaren komunikazioaren alorrean, ez? Eta zer erranik ez euskararen erronka orokorrak direnetan, erabileran eta bereziki lan munduan, ez? Eta, Aitziberreko hortaz gehiago daki. Eta lan munduan euskara sustatzea, lan mundu euskalduntza estrategikoa da, guretzako erronka potoloa da baita ere, baina gu hemen gauden guztion erronka da, ez? Orduan, bai azpimarratuko nuke lankidetza, erakundeena, Euskalgintzako eragileena, euskara planetan gabiltzan ona, bide bat egiten ari gea horre, hor badugu sektoreko mahai bat eta elkarrekin erronka horri heldu nahian edo bide bat egin dugu, iruditzen zait eragin dezakegula elkarrekin eta bide horretatik jarraitzea. Oso ongi, zorte hon eta jarrai dezala horrela, hain ondo. Eskerrik asko. Mila esker. Bai, begira, ziko dugunen. Eskerrik asko. Bueno, eta egiten eta eragiten geldi egoten ez diren batzuk, etorriko zaizkigu jarraian. Egun gutxi barru hasiko dute aurtengo espedizioa, Euskal Herriko 128 gaztek Euskararen lurraldea luze zabaltzea arkatuko dute oinez, Euskal geografia, kultura eta historia lagun artean ezagutuz Euskara bidelagun. Aurtengo 3. saria, Euskara Abentura ekimenarentzat. Igo daitezela ordezkariak oltzara eta hasiko naiz. Irati Labaien, Ane Pedruzo, Izaro Arruti, Irune de la Maza, Ane de la Presa, Iker Goñi, Josu Lope de Aretxaga, Iñaki Goikotxea eta Igone Mariez Urrena. Ze talde polita, Bueno, zer da zuentzat, sari hau eskoen artean izatea? Lehen da bizen ikusat ilusioa, ez? Bai. Ilusioa eta eskertza, baita ere. Nik uste badalon nabiteko rekonozimendu bat,
proiektu bati, lan voluntario bati, eta, bueno, hasiera batean erokeri bat, guretzat erokeri bat zan proiektu hau, eta, bueno, azkenean bideratu dugu, eta baita ere, guretzat erreferente izan dian askok sari hau jaso dute, ez? Orduan gu, zerrenda hortan egotea, guretzat, plazer handi bat. Bai, bueno, hasiko zarete ja, espedizioarekin, ez? Dena prest daukazue? Bai, bueno, a ber, lehenik eta behin, aipatu dituzue hemen izen batzuk, baina, bueno, garrantzitsua da guretzat ere esatea, hemen falta direla, berez, Iratita Biok elkartekidea gara, elkarte bat gara, baina baditugu beste 6 lagun gaur gurekin ezin dutenak egon, berez, euren ogibideak ere badituzte guk bezala, eta, bueno, eurei ere pizkat aitortza hori eman nahi genieke, direla Josu López Aretxaga, Iñaki Goikoetxea, Areta Lorea, Ane Pedruso, Imanol Zabaleta eta Beñat Garaio. Bai, hori nahi nuen azpimarratu, ze eura gabe hau esan posible izango, bai. Bai. Eta esaten duzu, zelan dara maguna urtengo espedizioa, bai. A ber, jakingo duzue, baina guretzat hilabete gogorrena, hau da, ekaina. Osea, justo, aste bete lehenago, hasi bat garenean, eta justo, egun bat gutxiago daukagu gaur lan egiteko. Baina eskertzen da, benetan. Eta zintzoak izateko, lehenengo edizioan bai elkartekideak egon ginen buru belarri murgilduta, gaur zorionez ez, profesionalizatu dugulako, eta goraino daudenak orain beste batzu dira, justo gurekin igo direnak, eta eurei ere eskerrak eman behar dizkiegu, bueno, eurak gabe esan posible izango, bai, orduan, esan nahi ditut, bai, gure koordinatzaileak, Irune de la Maza, Ana de la Presa, eta, bueno, orain azken hilabeteetan gurekin ere dauden Izaro Arruti eta Egone Mari Eskurrena. Bai, mesedez, txalo bero bat. Txalo, noski. Bai, guretzat gaur hau aitortza bada, baina, karo, ez gara, hemen ona igo garenak ez gara bakarrik. Asko gara Euskal Abentura sortu dugunak, ez? Hemen ere beste aurpegi batzuk ere ikusten ditut, lehenengo hilaran batzuk, han atzean beste batzuk, eta Iratik esan duen bezala, berez, hau zorakeri bat izan zen, esan genuen, bueno, hau sortu dezagun, ez? Eta zorionez, Euskal Herrian olako ekimen bat egin nahi duzunean, jendea hurbiltzen zaizu eta laguntzen dizu, bai. Orduan, eskertu behar dugu ere Eusko Jaurlaritzari, Gipuzkoako Foru Aldundiari, gugan sinisteagatik, kontseiluari ere babes eman zigulako jakin gabe zer ginen ere. Orduan, barkatu pizka luzatzea, baina gaur da eskerrak emoteko momentua, bai? Bai, aprobetxatu, bai. Beste barik, zelan daramagun espedizioa, galdetu beharko diegu gure langilei, ze guk zorionez profesionalizatuta daukagu orain. Baina dena prest daukazuek, gutxienez, bueno, orain falta dira gauza batzuk, ez? Gauza garrantzitsuenak badaude, baditugu frontoiak lo egiteko, baditugu gazteak zorionez, badaukagu asegurua, badauzkagu ibilgailuak ere bai kontratatuta, katerina, garrantzitsuena badaukagu, orain falta dira fleko batzuk. Bale, bueno, fleko horiek ja, badituzue orduan egun batzuk, ez? Hori fleko horiek. Gutxi ez, zenbat noiz hasiko da? Ostiralean hasiko da. Bale. Bueno, eta ja Euskal Abentura, zer ematen die gaztei, konkretuki Euskal Abenturak? Hitz hartuko dut, ez? Bai, nik uste dut orain tokatzen zaizula zuri. Bueno, gazte gehienentzat bada lehen aldiz agian etxetik kanpora, hainbeste denbora pasatzen duten hilabete bat, ez? Eta hilabete hortan esperientzia bitartez nolabaiteko klik bat egiten dute, ez? Alde batetik, euskeraz bizi daitezkela, ez? Sentitzen dutelako, batzuk igual zonalde oso euskaldunetako gazteak dira, baina denak ez daukate sorte bera, ez? Bai.
Eta hortaz aparte baita ere saiatzen gara, espedizioan zehar, guretzat balore positiboak diren jarduerak egiten, ez dakit, ingurumenaren zaintza, edo genero berdintasuna, edo migranteekin ere egin izan ditugu ekintzak, eta beste hainbat 11 sorpresa, ez? Eta, helburua da azkenean baita ere beraien artean sare bat sortzea, ez? Ze, ikusten dugu amaitzen dutenean ere, ikasketak jarraitzen dituzten ere, sarean jarraitzen dutela, eta, epe luze batik begira, izugarria izango zen jende honek beste, zakite, Euskara Abentura, edo beste hainbat proiektu martxan jartzea, ez? Saretuta daudelako, hori ere bada. Hori importantea da, ez da bakarrik hilabete bat, baizik eta jarraitzen du, ez? Gelditzen dena oso politia da, eta oso potentea da irutzegu. Bai. Ja aipatu duzu zenolako sarea, baina plataforma bat dago horretarako, edo haien artean egiten dute, edo zenolako sarea dago haientzat. Gero, abentura bukatuta eta ondoren. Bai, abentura bukatutakoan, uztaila osoan zehar egiten da espedizioa, ikusten dugu, abuztuan, Euskal Herriko je guztiak ere ezagutzeko aukera daukatela. Baina ez da hori bakarrik. Gero ere egin izan ditugu topaketa ofizialak Euskal Selekzioarekin batera, edo korrikarekin batera, edo urrengo edizioa aurkeztuko dugunean. Egiten ditugu guk topaketa ofizial batzuk, baina jakina, gero eurek ere badaukate euren sare informala, eta gure garaipen handiena da, ikusten dugunean, sare informal horietan gero eurak euren jarrera eta euren bizi hori euskeraz egiten dutela. Hori da, benetan, guretzat garaipen handiena. Eta ez hori bakarrik, hau da Euskararekiko Euskarari babesa emateko edo bultzatzeko ekimen bat, baina ez dugu bakarrik horrela ikusten. Ikusten dugu ere herri edo nazio proiektu bat. Zergatik, gutako batzuk rutak etzalean egon ginen, Miguel de la Cuadra Salcedorekin batera, proiektu hori oso ondo ezagutu izan genuen, eta hortik pizkat inspiratuta sortu genuen Euskal Abentura. Orduan ikusten duguna, eta ikusi izan dugu esparru horietan, eta hemen oraindik goiz da hori ikusteko, baina iratik ondo esaten duen bezala, hor sare bat sortuko da, eta ez da edonolako sarea. Da, sare bat, 7 probintzietakoa, Euskaldunak direla eta inkietude bat daukatenak. Gogoratu behar dugu, Euskal Abenturan parte hartzeko, berez ez dela dirurik behar, ez da ordaindu behar, gaur egun. Egin behar dana da, proiektu bat aurkeztu, eta bidaia beka bat irabazi. Orduan horrek zer esan nahi du? Gurekin, hilabetez, izaten ditugun gazte horiek daukatela ja ADN berezi bat, daukate inkitudea. Eta urte batzuk barru, eta ez dut uste konfundituko naizenik, ikusiko dugu sare hori euren artean harremanetan gauzak egiten. Eta gauzak euskeraz egiten, bakoitzak bere alorrean. Orduan, ez da bakarrik euskera, euskera bada, euskera nazio erregintzarako tresna garrantzitsuetako bat, edo garrantzitsuenetako bat, baina hemen euskaraz gain badaukagu, edo uste dugu badaukagula beste altxor bat urte batzu barru ikusiko duguna. Orduan, ez dakit, luzatzen naiz berri ere, barkatu, gaur da gure momentua. Eta ez, hori, eskerrik asko benetan bai Euskarari elkarteari, aitortza honengatik, guretzat ez dakizu zer garrantzitsua da, guk hau ez da gure ogibidea eta sartu ditugu 1.000.000 ordu, 1.000.000 eztabaida, eta guretzat benetan, eskerrik asko guztiei aitortzan engatik. Eskerrik asko zuei, eta oso ondo atera daia, dena, eta disfrutatu, batez ere, euskaraz. Zuei, utzian, gain. Bueno, eta orain bai, bukatu dugula ekitaldia, zorionak, saridun guztioi. Etor zaitezte, guztiok, holtza gainera, argazki familia bat egingo dugu, beraz, talde osoa, eta falta diren batzuk, ez? Bueno, venga, argazki familia egingo dugu, Santiren musikarekin, batera. Txalo bero bat, guztiontzat,
mesedez. Bueno, eta gogoratu aurten mokadutzea badugula, hor ikusten duzu horatzean. Eta, bueno, zeo zer jakungo dugu eta edango dugu, baina hori baino lehen animatu nahi dizuegu gurekin dantza egitera. Body perkusioa da. Beraz, gurekin egin body perkusioa. Ados? Venga, eskerrik asko! Egiten eta eragiten duen komunitatea izaten jarrai dezagun denok elkarrekin. Datorren urtera arte. Musika, maestro. Oso erraza gurekin. Orain oso erraza da, momentuz. Oiekin, horrela. Eta nirekin batera, klak, klak, klak. Hiru dira. Klak, klak. Jolikin. Venga, ba. Erraza ematen du, baina gero. Kontuan hartu. Gero eta saiago, Erraza, oso ongi. Itxoin. Iker bat. Eta honekin batera, abestu egin da. Mila esker. Eskerrik asko, zorionak, saridunei. Eta orain bai, aprobetxatu mokadutxoa. Eskerrik asko.